Gaurko hasteko Mikel Laboan kanta batekin, nola hasiko gineke bestela. Ama izeneko kantu bat egin zuen, bere amari eta ama guztiri eskenia, segura asko. Nere asmoare hoxe da, nere amari eta ama guztiri eskintzea Mikel Laboan kantu hau, ama izenekoa. Ze zaila ez da, hain xumea eta aldi beren hain handia izatea. Oinarria ahaztu gabe, etorkizuna landu zuen artista handi baten aurren gaude. Mikel Laboa Mantzizidor. 1924ko maiatzaren 15 jaio zen. Donostiko San Joan kalen. Donostiko kantu jirak Mikelen jaiotetxean kantuz egin dezaten nitaz oroitzean dion plaka jartzeko ekimena izan zuen. Donostiko udalak ere Mikelen oroimena biziri mantentzeko Antiguoko frontoi ondoko Gordatxo plaza 2018 ezkeroz Mikel Laboa plaza izena jartzea erabakizun. Gipuzkoko urrezko domina ere jaso behartzun, baino egun batzu falta ziela hortako Mikelen heriotza iritsi zen. Donosti hildtzen 74 urtekin. Itsasoari eta musikari lotutako famili baten altzoan hasi zen Mikel. Bere aitonak eta bere aiteke musika maite zuten. Bere aitonak Eduardo Laboak, Pasai Donibaneko bandan jotzen zuen. Eta aldi beren familiko musika irakaslea zen. Feliciano Laboak, Fiskornoa jotzen zuen Donibaneko La Constancia bandan. Eta Mikelen amak, Stefania Mantzizidor Ibarguren, berak herriko koruan kantatzen zuen. Gabonetan kantak eta euskal kanta zaharrak gozatzen zegin familia zen Mikelena. Etxeko koru familiar bat osatzen zuela esan daiteke. Esan dugu Mikel 34 jaio zala, 2 urte zuzkela Gerra Zibila lehertu zen. Bere aite Eusko Alderdi Jeltzaleko zinegotzia zen Donostiko udalean. Eta Frankon tropak Donosti inguratu zutenean Feliciano Mikelen aitek, bere emazte Stefania eta beraien 7 seme-alabak Lekeitioko Gardata auzoko baserri batean ezkutatu ondoren, beak ihes egin zuen Bordelera. Gerra garaia izenarren oroitzapen onak ez zituen falta Mikelek. Baserria, abereak, baratza eta aldi berean portua
itsasoa, arrantzaleak, oroitzapen txarrak izan zituen. Adibidez, bere anai bat, Andoni izeneko anaia hil zitzaion. 37ko apirilean, faxistak Gernika bombardatu zuten. Mikelek egun hartako oroitzapenak ez izan arren, bere haurtzaroan egun hartako aipamena askotan entzun zuen Mikelek. Gernikan jausitako bombak gardatako baserritik entzun ahal izan baitziren. Gerra amaitu baino lehenago, 1937an, Mikelen familia Donostia itzuli zen. Aitea beranduxeago itzuliko batzen ere. Gerra ondorenak, egoera guztiz aldatu zuen. Mikelen euskera ahulduz zuntzen erabat galdu arte. Marianisten eskolan ikasi zuen lehen urteetan. 15-16 bat urterekin, hau soinuarekin saiatu zen, baina bere koinatua zen Juan Jose Lasak gitarraren lehen urratsak erakutsi zizkion. Marianistetako beste bi ikaskiderekin Jango Luke izeneko taldetxo bat osatu zuten. Gero batxilerra egin da batxilerreko ikasketak burutu ondoren, medikuntza ikasketak egitea erabakizun. Medikuntza eta psikiatria ikasketak hasi zituen Madrilen. Gero Iruñan jarraitu zuen eta Zaragozan bukatu zituen. Gerora beti uztartu zuen bere Donostiako San Miguel patronatoko haur neuropsikiatria lanak eta bere musikari bizitza. Garai hartan unibertsitateko lagun batek Bordeletik Atahualpa Yupanquiren disko bat ekarri zion. Eta bertan duerme negrito edo preguntitas sobre Dios bezalako kantuak zeuden. Disko hartan gitarra zoragarri batek lagunduta injustizien aurrean gizona reibindikatzen zuen letrak zeuden. Frankismoko urte beltz haien arrazoiagatik mugaz beste aldetik etorri zen disko hura noski. Hegoaldean ez baitzen olako aukeraik. Iruñan zeon denboraldin George Brassansen musika garai hartan ezagutu zuen. Eta Carlos Itoiz gitarrista flamenko eta konpositoreak gitarrako klasek eman zizkion Mikeli. Atahualpa Yupanqui, Brassans edo Violeta Parra izan zituen referente nagusi. Baina Jorge Riezu Kaputxinoaren kantutegia ere oso garrantzitsua izan zen bere hasiera haietan. Bere lehen agerraldia Iruñako Gaiarre antzokian. Ezgaitasun personen aldeko emanaldi batean izan zen. 1958an. 74ean Marisol Bastidarekin ezkondu zen. Marisolek eragin handia izango zuen Mikelen ibilbide profesionalen. Ez dok amairun sorreran pisu handia izan zuen Mikelek. Baina horri buruz ez naiz luzatuko. Ez dok amairu buruz eskenitako saiotan nahikoa saldu genulako. Gero 1972an ez dok amairu desagertzean Laboak dakizun bezala bere ibilbidea egin zuen. Musika esperimentalean barneratzen da eta aukera ezberdinak aztertu eta lantzen ditu. Ez bakarrik eztarriarekin edo kantatzea. Eztarria, ahoa, suturraren posibilidadeak hori edana lantzen ditu doinu desberdinak egiterakoan. Onomatopeiak ere bai. Abesteko modu berezia zuen bere estridentziakin. Baita musikatan ere. Aika Mutil kantuan adibidez, ahotsen azpitik entzuten dien biolinetan ere nabarmentzen da hori. Musikari lagun bezala Iñaki Salvadorrek lagunduko zuen gehienetan. Bere kantu ezagun asko Julio Medemen La Pelota Vasca filmean sartu ziren. Laboak bere herriari eta bere hizkuntzari zion maitasunean oinarrituta, apaltasunetik eta baita eszenatokietako sinpletasunetik ere lortu zuen haunditasuna. Egia esan, bea eszenatokin ikustea oso sinplea zen, bere gitarrakin eta ez zion beste ezer.
baino ez zuen gehiago behar. 1988an Joan Baezek Bilbon emandako kontzertuan Laboaren kantu ereserki edo den txoria txori abestu zuen. Eta hurrengo urtean Bilboko herriari eskertu nahian edo beste kontzertu bat eman zuen Biztalegre zezen plazan. Eta oraingo hontan artista gonbidatu bezala Mikel Laboa bera izan zuen Joan Baezek. 2006ko uztailaren 11 izan zen eszenatoki batera igoko zen azken aldia Mikel. Bob Dylanek Donostian eskaini zuen kontzertu ikaragarri hartan izan zen. Idatzita dagoenez, Zurriolako hondartzan 80.000 ikusle izan ziren. Hemen eakutsiko dizut kontzertu hartako kartela. Emanaldi harri buruz, Bob Dylani buruz espezializatutako kazetari batek, Thomas Wolderrek, Bob Dylanen aktuazioari buruz hitz egiteaz gain, Mikel Laboari buruz ondorengoa idatzi zuen bere blogean. Musikari ikaragarria. Anglosajoia izan balitz edo gazteleraz abesten zuen kantautorea izan balitz, proiekzio internazionaleko artista izango zen, bere lanaren kalitateagatik. Baina berak, bere obra zabaltzeko, bere hizkuntzan euskeraz abestea erabakizun. Horrek bere proiekzioa mugatuko bazuen ere, balio eta sakontasun handiagoa eman dio bere lanari, eta horri esker munduan poeta eta kantautoren artean errespetu osoa lortu den artista. Bere diskoi buruz ez naiz gehiegi luzatuko. 1974tik zenbakiz izendatzea erabaki zuen bere lanak, bere diskoak. Batetik 17. Salbuespen batzu bat daude. Bigarren adibidez grabatu zuen, baina grabatu zuen Bertolt Brechten poesiak musikatuta. Baina zensurak ez zion argitaratzeko baimenik eman, eta orduan bigarrena etzan atera. Eta gero 13 ez zuen egin, ez dok 13 errespetoz edo omenez edo 12tik 14 pasazan. Eta gero 15 eta 16 zuzeneko grabaketak izan ziren. Eta azkena 17 rekopilatorio bat. Bitxikeri modura edo, Unai Iturriagak eta Arkaitzkanok Joseba Larratxeren marrazkiekin komiki bat ere burutu zuten Mikel Laboa omenduz. Saioa bukatzeako paseotxo bat proposatuko dizut. Paraje doktore batea jungo gea. Lesakan, Agina ingurun, Lesakatik gora, Jorge Oteizak Aita Donostiaren omenez egindako monumentua jungo gea. Ikusiko deun bezala, harrizko karratu bat da, harrizko karratu handi bat, eta bere barruan borobil bat du. Cromlech bat irudikatzen duen borobil bat. Ni ez naiz anglizismo zalea, baina ez dakit nola esaten den Cromlech bat euskeraz. Ez dakit borobil megalitiko bat, ez dakit, baina inguru hortan esan behar dizut monumentu megalitiko asko darela, Cromlech pilo bat eundik gora, tumulok ere bai, menirren bat ere bai, eta hori paraje kuriosoa da. Eskuduñoak saioetan hainbeste aldiz aipatu nituen hasierako saiotan behintzat, Resurrección Maria de Azkue eta Aita Donostia, gaur Mikel Laboan errautsak bere familiak bertan zabaldu zituztela eta Oteizak Aita Donostiari eskainitako monumentua ikusiko dugu. Eta baita bere ondoan daun kapilatxoa ere. Hori berriz Luis Baletek egin zuen. 1982an Oteizaren ikasleren batek, mailu batekin eskultura hausten saiatu bazen ere, hautsi etzun hautsi, baina erabat markauta utzi zuen eakutsiko dizuten bezala. Oteizak etzun konpondu nahi izan. Eta inork ez konpontzeko agindua eman zuen gaina. Harriaren atzeko aldean, ondo irakurtzen ez bada ere,
Aita Donostiari eskenitako hitz batzu daude, baina Mikel Laboarentzat ere oso egoki dagozkiola iruditzen zait. Txori kantuzale ederra, non oteaiz kantatzen. Bueno, bertaratuko gea eta saioa bukatzeko bersolaritzan horren beste erabiltzen den doinu zoragarri bat joko dut. Besteak beste, Maialen Lujanbiok 2009an bere lehen txapelketa nagusia irabazi ondoren agurreko bertsoan kantatutako doinua adibidez. Franco hil ondoren, transizio garaian, Mikel Laboak beraien iraupenerako borrokatu behar zuten herrientzako martxa bat egin naizun. Eta herrien eta pertsonen elkartasuna indartu nahian, Josean Hartzeri letra bat egiteko eskatu zion, beste hainbatetan bezala. Martxa baten lehen notak. Bueno, aginatik txangoa egin ondoren, lesakatik bueltan, hemen gea berriro ere saioa bukatzeko. Ondoren etorreko dien saiotan Mikel Laboakin jarraituko dugu. Saiatuko gea Mikel Laboaren kanta ikur bilakatu dien kanta horietako batzuk pixka bat sakontzen edo barroagotik ezagutzen. Eta bukatu aurretik esan nahi nizun, bolara txarxamarra pasatzen nahi naizela, eta orain arte saiatu naizen maiztasuna betetzerik agian ez dudala izango. Orain arte, hilabete bakoitzeko azken ostiraletan saiatzen nintzen saio bat zintzilikatzen, baina egoera daun bezala ez da posible izango, eta saiatuko naiz aurrerantzean, baino ez epe zehatz batekin. Zintzilikatzen dudan bakoitzean, izango dezu horren berri eta hala beharko do. Pixka bat egoera
baretzen den itxaropenean, hortxe jarraituko dut. Honekin saioa bukatzen dugu gaurkoz, eta aurrerantzean esan dizudan bezala, ez dizut epe zehatz bat esango. Zintzilikatzen dudanean saio bat, jakinaraziko dizut, eta hortxe geldituko geha, bale? Urrun arte lagun eta ondo izan bitarte.